Kaixo eta ongi etorri Berbagai, Erronkak Berbagai saiora. Goienak 25 urte betetzen ditu aurten eta alakoetan normalean egindako ibilbideari errepasoa egitea izaten da ohikoena, baina aurrera begira jartzea ere ariketa oso interesgarria da eta horixe da proposatu nahi dizueguna gaurko saio honekin. Bai inguru formatukoa, gizarte moduan ditugun erronkei begira jarriko gara eta lehenengo saio honetan gure hizkuntza euskarak dituen erronkak izango ditugu aztergai. Erronkak ez dira gutxi, danak ezingo ditugu, dodanetan ezingo dugu hemen sakondu, baina aukeratu ditugu 3-4, gure ustez garrantzitsuenetarikoak, eta horien inguruan arituko gara. Nor bere esparruan aditua eta aritua dena, edo direnak, izango dira Amaiaren bueltan, 4 lagunan zuzen ere, eta lehenengo eta behin aurkeztu egingo dizkizuet. Tira, gehiago luzatu gai beraz, Onintza Legorburu, dator Antzolatik, Emuneko aholkulari eta ikertzailea, eskerrik asko, etortzeagatik, Onintza. Zuei, eskerrik asko. Estepan Plazaola ere hementxe dugu, Jardun Euskara Elkarteko kidea, eta 35 urtez, Euskara teknikaria izandakoa, Bergarako udaletxean, ongi etorri, eskerrik asko. Eskerrik asko zuen. Hemen nire aldamenean Elena Laka, abokatua eta topagunea edo taupako mugimenduko presidenteri izandakoa, eskerrik asko zure ere etortzeagatik, Elena. Zeuei gonbidapenagatik. Eta Inigo Madina, Oñatiko Aixotu Euskara Elkartetik, urte betea sortu dela elkartea eta zuri ere mila esker, tartea hartu izanagatik guretzako. Eta hasteko eta behin, galdera bat luzatuko zuet, hola motzean erantzuteko, danei, euskararen egoera zein da, zein diagnostiko egiten duzue? Erresagoa bazaizue, 0-tik 10 zein da euskararen osasuna? Eta hasiko gara adibidez Onintzarekin? Nik ezakit bestiok ze diagnostiko ditu zuen, baina niri behintzat nahiko zaila hile jate galdera hau erantzutia eta baita modu kuantitatibo horretan erantzutia, bez? Ez nitzake kapaz izango irakurketa bat iteko eta hain modu mardulian. Nik uste dut lekuz leku, herriz herri eta herritako espazioz espazio behitugiko ginukela euskerian egoeria zein dan, ze praktikekin, ze gunetan eta ze jendek zela zeinekin da zela iken dan, ez? Osa, azkenean hizkuntza harremanetan sortzen den gauza bat, eta uste dut horri behitugiko gontzakela eta gaina, uste dut hori falta jakula, osea, hipotesi ero ustetan jausteke, oso uste determinau batzutatik aldendutako diagnostiko batzuk falta jakula. Osea, pixkat zabaldu eta ikustia benetan leku txikixan eta mikroan zer da hon, eta zela dabitzen gauzak moitzen da sortzen da bar. Estepan ados? Bueno, a ber, orain dela gutxi justo bilabete hauetan edo zerako emakatara da, olako zerbait bideo zailtxo bat, Euskararen egoeraren gakoak edo izenekua. Eta hor, bertan, neurri handi baten Iñaki Urrebasok bere tesian edo jasotako diagnostiko bat edo eta zerbait jasotzen dago ez, eta hor esaten dago Euskararen egoera motelaldi baten dagoela, euki ginuan 80-tik 2000 da, bitarte horretan edo laroi, baina lehenagotik, hirurogeiko hamarkada horretatik, 2000 zera piztualdi bat eta orain motelaldi baten gaudela, hori izaten da. Ni horrekin bat nator, neurri handi baten Bergarako datu apea portxo bat hori izaten dago. 2000 urtera bitarte bai gaitasunean da bai erabileran eta gora egin zuen eta orain pixkatxo bat egonkortuta eta are gehiago inkluso jaitsira txiki bat be izan da. Elena, zein da zure iritzia? Nik Onintzakin eitzen dut bat, esan nahi dut, niri oso zaila hitze jata esatia, batetik 10 zein puntutan gauzen, eta gainera uste dut oso momentuko eta egoerako, segun ze egoera edo ze momentutan gauzen, modu desberdinean ikusten dela. Eta bebai, segun ze denporan esan nahi dut. Ikuspegi, denporan ziarreko ikuspegi bat baldin badaukagu, egisa da, hobeto gauzela, orain dela 40 urte baino. Seguru asko, egon nahi izango genduken leku horretan, ez gara iritzia llegau gana leku horretara, baina eta gero baitza ere segun zetokitzen, adibidez. Esango nuke, gune euskaldunak bera indabela, esan nahi dut. Debagoiena moduko leku oso euskaldunak, Antzuola, Bergara, inguruko herrixak, oso euskaldunak izatetik eta asko arnazgune izatetik, bera indabe eta erabilera gitxia era indau. Ostera, esango nuke,
hiriburutan edo herri handixabetan, hiriburutzat hartu leizken hoietxetan, asko zein dugu gora, adibidez esango nuke Gasteiz. Orain dela 40 urte ez genduko pentsauko Gasteizen ostiko bat emon eta euskalduna topatu aldo zuzenik. Orduan, esango nuke hor badago aldaketa bat eman dela, behar bada ez gara iritzi ahal izango genduken lekura eta ez gaudela ez da ere lasaitzeko momentu batian eta uste dut oso biharrezkoa dela lanian jarri ditzea, gero egingo dugu zer da indartu beharrekoa, baina batez be erabilera bultzatzeko. Inigo, zure iritzia? Bueno, nik esango neke azkenen urtetan, ondala bero tamar, 60 urtetik ona, euskarian alde burrukan ibilian jentiak pozik egon lekela, frutu asko mundabelako euskarian aldeko burrukiak, eta izto izan ziar eguki dauen egoeriaken konparauta, izango da bata obestia, baina gaur egun zein jan egoeria galdetu ezkio nik esango neke txarra gala. Euskaria egoeria txarra da, ez da hizkuntza dominantia bere herrixan eta euskariak dako bere gainean bi estatu eta bi estatu horrein hizkuntzia ez da euskaria. Ondorioz, euskaria zapalduta dau eta laguntza biharrako eta emuz nagoela nahiko eskorra naizela, katastrofistia, baina nik benetan ez dut nahiko baikorra naiz eta uste dut norabide zuzenian inezkeo lana egoeria hobetu leikela eta hortako borondatea badagoela. Ontxe sakonduko dugu ondo iritzen bazaizue, nun egin beharko litzateken indarra eta adibidez lehenengo proposatzen dutzuet gaia, gaitasuna, erabilera, hizkuntza ohiturak, hizkuntzen implikazioa. Alde horretatik, nola ikusten duzu egoera eta nola eragin dezakegu honetan? Eta kasu honetan igual Inigo zurengandik hasiko naiz? Bueno, Iñaki Jurrebason ikerketa hori aitatuzunez, hemen ekarri espada datutxo bat jakintza eta erabileran ingurukoa, lehen aditu moan aurkeztu harren ni enez aditua, hasi que zuzendu zeuzek aizkizaten bot. Euskerian erabileria, Euskal Herrixan 130 inguruan dau, ukarrezban hau, eta erabileria 13%. Hau irakurritea dago entzun da, pentsaulek igual, 30-tik 13-ra, mazazpi horreik, zaten da bitez, igual ez da lain datu ona. Baina, dauen gaitasunerako, ni harritu ninoan, Iñaki intzaldi baten esan denean, erabileria altua dela. Eta hemen kontuan hartu bida, ezagutzaz aparte, gaitasuna edo samurtasuna, ze samurtasun dakun hizkuntza bekotian berbaiteko. Izan be, 12 pertsonatatik bat bakarri da Euskal Herrixan, euskeraz, erderaz baino hobeto moldatzen dena. Orduan, datu hori jakin ja, nik usteot balixoa munbia esakola, euskeria bere lehen hizkuntzia ez izan arren, edo geixen dominatzen dagoena ez izan arren, euskeraz berbaiteko autua egiten dagoen jentziari. Horrez gain, nik azpimarratuko neke euskeriakiko atxikimendua edo jentia dakon jarreria euskeriakiko. Nik hor bentaja bat ikusten duz, orokorrian Euskal Herrixan biztanle gehixenak euskerian aldeko jarreria dakoi, edo, printzipioz alde dauzela esan dago, ez? Hori, hasiera bat bentsat badala uste dut. Eta nun inbidan lana, nik uste dut ezagutza hortan, edo, jentia dakon erraztasun hori handiketan, edo, euskeraz ikasi eskolan bai, baina gero eroso berbaiten ez dagoen jentia, samurra joko berdeaz, etik orokorrian Euskal Herrixan samurra ba erdeaz berbaitia, espainolez edo frantzese izan. Elena, zuk aipatzen zenuen sarreran importantea dela alorra hau zure ustez? Bai, gaitasuna nik, zupizten dozu adibidez Euskadi Irratia, eta edozer gairi buruz topatzen dozu euskaraz aditu on bat. Eta oso ondo hitz egiten dabena, eta gainera berbaitzen dabena bere jakintzari buruz, ez dakit, astronomiaz, astrofizikaz, ekonomiaz, enpresaz, modaz, ekologiaz, beti dago pertsona ni horrekin harritzuta geratzen, herri txiki bat gara, eta
edozein albiste suertatzen dela, pentsatzen du kasetari xokorrekuiko dezuela sekulako burruka egunero, horlakoa topatzeko, baina edozer gai topatzen duzula be, badago pertsona bat, euskeraz oso ondo berbaingo da bena komunikabidietan. Ostera, futbol ekipo batek eitzen da benian ez dakizer, eta modu informalago batean, futbolari bati ipintzen dutzenean mikrofonua, ez da gai hizkuntza informal batean euskeraz txukun aritzeko, esan nahi dut. Ordan nik hor, bai desberdinduko nuke, registro esan daigun jasoago bat, edo formalago bat, edo akademiko bat, eta ostera eguneroko eta kaleko registrori. Eta hori bai, gaitasunari dagokizionez, nirekin bat nator, soiaz kalera, eta igual danok daukagu joera hori, behar bada ez dago nahikoa gaitasun eskolan jaso da benek, hizkuntza eskolan jaso da benek, eta gaur egun gehiengoa da, hizkuntza eskolan jaso da benen artean, edo etxian jaso da benen artean, baina nik uste dut hori gero eta gehiago aida berdintzen txarrerako esango nuke kasu askotan. Eta hor, falta da erregistro informal bat egunerokoan euskeraz txukun eta ondo berbaina leziteko. Eta aldi berian pentsatzen dut, batez jendia, o gaztia, baina baitxabe jente nausixauak, ez dauka gaitasun hori, eta orduan gabezia horrek etzen dutza erderara joatia edo bueltatzia. Eta askotan gertatzen da, elkarrizketa bat euskeraz hasi, eta segitzuan gaitasun eza somatzen dabelako berbaitzen dabenak bueltatzia erderara. Eta orduan uste dut, hor lan handia inbiar dugula gizarte moduan gaitasun hori alik eta geixen zabaltzeko, bai hizkuntza eskolan jaso da benendako, eta bai etxian jaso da ben hoiendako. Honintza, hizkuntza ohituren inguruan ere jarri nahiko genuke fokoa, horbe eragin daiteke, eragin behar da gehiago? Bueno, nik uste dut, ontxe pasau berrian euskeraldia adibidez horren adibide dala, ez? Osea, nik uste dut, nik adibidez gaitasuna eta bar, ez ditut, hainbeste, ikerketa ibilbidean ero ez ditut, hainbeste aztertu, baina igual kontzientzia, implikazioa eta hizkuntza ideologiatzat ero hartzen duena, eta horre gero hizkuntza ohituretan dauka sekulako eragina, bai igual horri behira jarri zen izla, eta uste dut euskalgintzatipea azken urteetan jarri dala euskal hiztunen implikazio eta kontzientzian azpimarra bat ero, eta horren adibide nik uste dut gorena ero azkenengo eventua ero esan genkiena dala euskeraldixa, baina nik uste gaur egun Euskal Herrixan gaiza interesgarrixan pasatzen da bitzela, igual euskera hartatz ez dauken mugimendu sozialetan be. Osea, euskalgintzan ardatza ero sujetua bera, ero dana dela izango litzake euskaliztuna edo euskera ero abar, baina bada beste mugimendu sozial batzuk ez dianak berariaz euskerian aldekoak, ero ez daukenak berariaz euskeria zentruan, baina gauza interesantia da bitzena pasatzen euskeriakin hor. Eta nik uste dut hor bi adibide jarriko nituzke batetik mugimendu sozialistia uste dut oso mugimendu berrixa da, baina badauka indar bat, eta uste dut irakurketa batzuk iten hasita daela euskeriakin, eta hor klasik guzpegitik irakurtzen gauzak eta abar, eta politizazio bati buruz berbetan, eta bestetik, eta nik gertu daukatena eta ezagutzen dutena da mugimendu feministia eta mugimendu transfeministia, eta uste dut hor birpolitizazio bat emuten da biela, euskalgintzak momentu baten politizazioan kontua ero albo batera lagazean, momentu horretan estrategikotza jotezalako ez politizazioan bide hori lagatzia, eta alderdikeriatik ulertzezalako, nik uste. Eta gaur egun mugimendu feministatik ero transfeministatik egiten den irakurketa da, berpolitizazio bat bideu, irakurketa politiko bat inbida hizkuntzan inguruan, eta hizkuntza zapalkuntza bestelako estrukturazko zapalkuntzekin batea ulertu bida, ez? Eta hor, nio intesiz egiten nabil, eta aurreko baten, abazte honetan, ero junzan hastian, esatezoztan elkarrizketatu batek. Jo, eske nik askatasuna orokorrean ulertzen dut, ez? Nik ez dut ulertzen, nik nahi duten, eraikitzea nahi duten gizarte utopiko hori, ez dut ulertzen askatasun sexuala egotea diez eta hizkuntza askatasuna ez, ero alderantziz, ez? Orduan, bai lotzen dela mugimendu horretatik, ero ikuspegi bat sortzen da bilela, euskeria mundu hobe batekin, ero gizarte utopiko horrekin lotzen da bena, eta benetan aske eta azapalkuntza baeko gizarte batekin lotzen da bena, eta nik ustot, euskera lotu bideula hobeto
bizizetiakin eta mundu hobe batekin eta divertidua batekin, eta ustot hori implikazioako eta kontzientziako ezinbestekoa dela. Eta hor, badaela zerrikituak. Esteban, zu administraziotik ibili zara, Euskara Elkartetik ere bai, nola ikusten duzu gaitasunaren, implikazioaren gai hau? Bai, bueno, gaitasunaren gaia, neurri handi baten gaitasun Euskaldunen zera eunekoa ugaritu eginda, adin batzuetan behintzat, ez. Egisa da, adibidez, migrazioaren eraginez eta adin klabe batean, adibidez, adintarte klabe batean, gaur egun guraso izateko dagoen, adinean dagoen gizar multzo hori, oraino goi urte baino erdaldunagoa dela. Migrazioa adina horretako jendea etorri da, 30, eta orduan hor gaitasuna galdu da. Oro har, bestela, esan edot, eskolari esker, gaur egunean, gero dagoena da, hori, gaitasun erlatiboaren gaia, ez? Eta hor, gaitasun erlatiboan da, neurri handi baten lehen hizkuntzarekin lotura handia dauka. Zun lehen hizkuntza euskara daukazu, joera edo zera handiagoa izango duzu euskaraz gaitasun erlatibo altuagoa izateko. Eta lehen hizkuntzan, azken urteetan, benazko zer txiki bat izan da. Orduan, erabat bat nator adibidez zerakin, Helenak esan dauenean, bereziki aulezia daukagu mundu informalean, nik uste lotura handia daukala zerakin, ikusentzunezkoen munduarekin, lehen hizkuntzarekin, familia hizkuntzarekin, lagun arteko hizkuntzarekin. Azkenean gaitasuna erabilerarekin oso lotuta dago. Zuk erabiltzen baduzu, gaitasuna garatzen dozu. Azkenean, zer bada, gurpilzoro bada. Erabiltzen baduzu, gaitasuna garatzen dozu. Erabiltzen ez baduzu, gaitasuna palagoa badukazu, gutxiago erabiltzen dozu. Da hori zela hautzi ez, gurpilzoro hori. Bueno, Estepanek sartu du urrengo pentsauta edo neukan gaia, kulturartekotasuna, immigrazioa, datu bat, EAN erroldatutako atzerritarren kopuruak laukoiztu egingo da 20 urtean. Ez dakit, errealitate hori nola erantzun beharko genioke, nola ikusten duzue egoera, datu batzuk eman dituzue, hasi libre, gogoeta hasi nahi duenak? Bueno, kontu handiz, inberko duari, eta alegin handiz, eta pentsatzen dut baliabide ugariz, ezta? A ber, orain dela egun batzuk entzun nuen datua, aurtengo ikasturtean 8.000 ikasle berri sartu dira EAN, kanpotik etorritzakoak. Esan nahi dut, hori igaz izan ziren 3.000, hori ikusten da, gero eta gehiago direla. Orduan, horrek, pertsona horiek euskararekin daukaten lehenengo kontaktua gehienak izango dira eskolan. Herri euskaldunetara doia zenak, adibidez gure Baiarara etorri aldianak edo beste arnaz gure batzutara, kalian, ume horiek, kalian be euki dezakete euskararekin kontaktua, baina betez be eskolian bitzartez egingo dabe. Orduan, sasoi batian, orain dela 40 urte edo 30 urte, zatezan eskolak bakarrik ez ebala euskaldunduko, eta gero hor planteatzen gendun, eta hor euskara elkartien inguru horretan planteatzen zen, aisialdia eta batez ere gizarteko beste arlo batzuk ere euskaratu biharra zegoela eskolarekin esalako nahikoa izango. Hori egisa da, baina momentu honetan ikuste dut kanpotik batez be umiak eta gazte horiek euskalduntzeko batez be eskolan ipini beharko da fokua. Eta gero jende nauz izan dako, zabaldu beharko da, horrelako baterisa zabal bat izan beharko da duan euskaraz ikastia. Izan
izan biako da, kasu askotan, eskakizun bat lan askotara sartu alizateko, erraztasunak emon biako dira, laguntzak emon biako dira. Uste dut bebai, gu Euskaldun komunitate moduan betinko mantendu beharko garala, eta gure aldetik bebai aleginain, jende horri gure hizkuntza eskaintzeko, eta gure hizkuntzara erakartzeko, eta hizkuntza eskaini bide bat moduan, gizarteratzeko, eta gizarte honetan leku duin bat topatu alizateko, eta bizimodu duin bat, hori da, jente migranteak nahi duena, ez? Orduan, uste dut, hor lan asko egin beharko da, baina ez dut pentsatzen alabe, hori denik bakarrik gaur egun daukagun erronka, esan nahi dut. Gaur egun kalera urtetzen bozu, hemen gure edozein herritzan, erderaz entzuten dozu zen gaztiak, behar badeño, ez da kanpokoa. Esan nahi dut, hor, barruan ere lan handizain beharra daukagu. Inigo zu ezitzaile ere bazara okerrezpaldi manago, nola ikusten duzu egoera zure inguruan? Bueno, nik uste dut eskolatan euskerian alde desenteken dela, eta eskolatik kanpo seguro nago ez dela egoera berdina, badakit ez dela egoera berdina oinatin bitxo izan edo lizarran. Baina, hor behin, nik uste dut euskeria erdigunera eruan bidala, kasu batuan igual ez da baliabide nahikoa, bestatutan bai, enpresa munduan igual euskeri garantzia izan gombixako, zuk esan duzuna, baliabideak eta samurtasunak gombidea euskeria ikasteko. Eta euskeriak dakon balixua emutia bai, ez da, hemengo hizkuntzia euskeria dela garbi jaetia, pedagogia hori nik uste dut inbidala, ez da gizalako adoktrinazioa egin gabitzela pentsaitean bilur barik, ez da? Ezitzaien ez dela esan duzunez, ondala azte gutxi, Kolombiatik etorritxako gazte batekin paso jatena. Inigo, zela esaten duzu hemen ez dakiz zer, hau gazteleraz, klaro. Eta nik zanotzen, holaxe, eta euskerazko egitza zanotzen. Eta, pero en español, eta, hola okasutan, nik uste dut inbidala irakutzi, hemengo hizkuntzia euskeria dela. Hemen egoaldian espainola inposatutako hizkuntzia dela, ez da? Ez da, hau bai eta hau bestia, bai. Nik gaztelera ez dakit, hori da tresna bat, zeurekin komunikaiteko, behan ere bukaerako helburua da, euskeraz komunikaitzea, ez da? Eta hoxe, nik erdigunera eruango honek euskeria, eta euskeria irakusten danean, ez irakustia beste dozein hizkuntza moan. Euskeria hemengo hizkuntzia dela garbi jareaz, eta zelako zaitasunak euki dauen Euskal Herriak bere hizkuntza bakarra biziri mantenileko. Errealitatoren inguruako gogoetarik, Estefan? Bueno, berez, migrazioaren eta kulturartekotasunaren munduak eta gizarteko alor pila bat ikutzen ditu. Lan mundua ikutzen dau. Lan munduan gaur egunean kanpotik datozenak erdaraz espadakize erdaraz ikasteko laguntzak emote jakue. Lagundu ite jakuenik, kasu erreal bat, lagun batek, kodilako batek komenta osostan, etorri zan eurengana Senegalgo bat, gerentiak hartu hauen, eta lehenengo gunean epara bialdu hauen. Eta epara berak lagundu zotzan, erderaz ikasteko. Orduan, aportxo bat, inigok esan dauenarekin lotuta, Euskara ardatz eta Euskara erdigunean daukan zerbait eraiki behar dugu, ez? Eta horrek ikutzen ditu arlo asko. Lan mundua, zaintza, ostalaritza, arlo asko. Eta horrek eskatzen ditu, bai, baliabide asko, herri itun bat, nik uste dut, etorkizunean daukagun erronka potoloetako badala. Honintza gehitzekorik? Ez, neupe hoxe nukan, ez? Pixkate Euskal Herria, Harrera, Irria, eta holakoak esaten dira, eta lelotik aratago gero benetan materializa hoen bidiala, ez? Eta horretako baliabide ekonomikoak, eta benetan estrategia bat eta plan global bat biko litzakela, hemen aitatu dian, hanka diferentiak ero zea iteko. Eta gero bai,
igual beste bi puntuero gehitzearen ezberdinak ontxarte ez dian akerten, nik bai behituko nuke, lehenak aipatu dago, guri euskaldun moduan, euskaliztun moduan zer dagokigun. Eta nik uste dut interesgarria dela, lehen aipatu dut zela ikusten den, mundu utopiko horren baitan euskeria, eta nik uste dut mundu utopiko hori eraikitzeko euskeria horre egongo dela, adibidez, atzerritartasun legiakin bezo zein biko litzakela. Geupe beste horren kontra emiko ginukela, ze hemen duintasunez bizi eta gure herrixan legalki hona alizeteko eta gure herrira etorri alizeteko bizimodu baten bila, lehengo dauken milaka arazo ekiko ditu, baina atzerritartasun legia adibidez arazo potolotakoa da. Eta horrekin batea, nik guztot auge mouko batero, eta asko igual sare sozialetan, baina gero pixkatola itemozu, kalian behentzun zeinke, da euskal nazionalismoa ardatz hartuta, diskurso xenofoboak eta rasistak zabaltzen dabitzela, euskerian izenian gaina askotan. Eta uste dut horrekin kontundentiak izen bigala eta hortik ezin gala pasau. Elena, zozera egin ezen? Bai, nik emigranteen edo etorri berrien arlo horretan bebai, aitzatu neko neban, hau ez dala Euskal Herrizan gauza berriza. Hau ezagutu dugu lehen. 60-70 garren hamarkada honetan etorri zan Espainiako jendeen uholdea horretanak ezekizen euskeraz. Inork ezek izan euskeraz eta momentu batean, eta gainera hizkuntzak orduan, orain gaizki gauz, orduan oraindik zapalduago zegoen. Zenbat persona horien seme alabak gara euskaldunak gaur egun? Zan nahi dut hor, eta hor baliabide ia publiko barik eginda, hori bakarrik eginda gizartean beraren borondatiakin. Eskola lagundu dau azkenengo urtietan, baina egin zan sasoi baten 60-70 hamarkadan ikastolan, herri mugimenduan laguntzarekin horrela egin zan, horrela euskaldundu ginen danok. Zan nahi dut, ezin dugu ez da ere orain migrazioaren ondorioz gainberagoia zela eta zelako horroka izango da. Zan nahi dut, hori bizi izan dugu, gizartenek bizi izan dugu hori. Oso desberdina da, denporak oso desberdina diralako, baina bizi izan dugu. Orduan, uste dut horri ere izango garala gai aurre hitzeko. Bai, lege egokien falta aipatu nahi dut, eta oldarraldia ere, ezta? Bizi izan ditugulako, hainbat egoera, administrazioaren papera, eta hemen igual abokatua zarelako Elena berriro zure emango utzute hitza. Arlo honetan zein da bidea hizkuntza plano ofizial guztietan erabili izateko? Askotan norberaren borondatia, ez da erreza. Ez da erreza, joatia da, nik ibiltzen naiz, baina zuek ere ibiltzen zarete, badakizu esertan administrazio batera joatia eta euskeraz berba egin nahi izatia. Bihar bada bai, edo askotan ez. Eta ingeinke burrukan eta askotan norberak ere ematen du amore. Ez da igun astu administrazio izkera batzutan, eta euskaldunok askotan, ni ez bada hori erderaz, gure lanean, saiatzen gara euskara eskaintzen guk lehenengo hitza bete egiten dugu euskeraz eta lehenengo zerbitza eskaintzen dugu euskeraz. Eta jende euskaldun askok ere esaten dizu, ez da erreza, egisa da, ez da erreza. Eta administrazioa diferentetan guk epaite egizan eitzen dugu lana eta da denbora guztian pareta baten kontra eitzia. Egisa da azkenengo urtietan behintzat ahozko euskera jende askokin lortu dugu, pentsau ze gauza txikisa, lortu dugu euskera eitzia, baina epaile tramiteak, epaiketak hori dana eitzen dugu erderaz. Eta horrela, hainbat eta hainbat, ez da? Lege egokiak ditugu edo bat ere ez? Gutxi, segurasko. Gutxiegi, segurasko. Hor, beraz, eragin daiteke edo behar da edo? Bai. Estepan, administrazioa bateren batek ezagutzen badu, zu tartean zara, zer esango zenuke? Gehiago esakitu bertzaio administrazioari hemen eragin behar da, importantea da? Administrazioak arlo asko eta egiteko asko ditu, hizkuntza normalkuntzaren inguruan, Alde batetik administrazioa badagokixo, demagun udal administrazioari berari, hizkuntza normalkuntza planifikatzea, sustatzea, arautzea, bere eremuan eta bere neurrixan, hori badagokixo. Badagokixo bera eredugarri izatia eta
nolabait proaktiboa izatea. Administrazioari badagokio eta uste dut ez dela behar beste zera egiten azpimarratzen administrazioa udal bat gaur egun enpresa handi bada eta izango da seguruna herrian kontratazio gehien egiten dagoen enpresa, kontratatzen ditu 1000 motatako. Orduan, eragile sozioekonomiko oso importantia izan leike. Gaur egunean lan mundua euskaldundu behar dugula eta esaten dugunean oso importantia da eskaritza sustatzia, hornitzaile esatia nik euskaraz nahi dut. Orduan, administrazioak zer guzti horreik, alderdi guzti horreik ditu, ez? Eta uste dut, egiten dana baino gehiago egin leikela. Eta pentsatzen dut, neurri handi baten badala baita elkarrekin jardutia eta koordinazia eta horretan injarra batuta etxea. Ino gizarteako honetan ze egin dezake? Edo zer egon leike gure esku? A ber, administrazioak garbi askoz gehiago lekela, izan udala, diputazioak, jaurlaritzak, baina azteko asko samurtuko leke euskeria ofiziala izatea Euskal Herria osoan. Hori batzuan aztik itxaku hemen debagoienean guk ofizialako eta artean be relatiboki nahiko presente dau euskeria nahiz eta administrazio kontuan beste kontuat izan. Oin, ezin unan hartu da euskeria jasoten dauen erasua jasotia, ez dakit, oinatik muko herri baten pediatrak erraldunak izatia, are gutxi igual Madriletik o Parisetik datozen neurrixak guri zuzenean eraitzen duzkuna gure hizkuntza eskubideak erasoketan dauenean. Orduan, nik administrazioak ez dakit oso ondo ze inbide hauen, zehazki, baina Euskalduno jasoten du nolako erasoan aurrian, nik garbiakotena eta ustotu gainzatela esatea herrixak eta euskaltzaleok inarra bat diola eta aurre emisio dela oneri. Honitza, zu gelditzen zara, gai honen inguruan gogoeta egiteko? Nik gai honen inguruan ez daukatela parteko ez errezateko, bai, oldarraldixan inguruan, ustot, oldarraldi bat emuten da bilela, hori kontseilutik eta ustot asko azpimarratzen den kontu badala, eta oindala ezakit urte bete pare bat urte inzan manifestazio handi bat oldarraldixan kontra, eta ustot hor egon zala gizarte ekimeneako emun zebala horrek bide bat eta batzeko eta abar. Baina uste da bilela planteatzen oldarraldixan asunto hau, mai gaineratzen da bela marko diskursibo bat guri etxakunako meni hor sartzia. Osea, planteatzen da hau, eta da bilotzen euskeria, privilegio, lan eskubidiekin versus baten jartzen, inposizioa eta abar, eta uste dut, horri aurre egiteko be etxakulako meni marko horretan jaustik, ze ez da reala. Osea, marko diskursibo hori ez da existitzen. Eta Estepanek esan dau, Senegalardo horri etorri zana zure kuadrilakoan zehera, osea, hemen derrigorrezko hemen bizitzeko erderia eta kasu honetan espainola da, eta listo. Orduan, osea, nik uste dut ez gala sartu behar marko diskursibo hortan erantzuteko bez, eta zebestela alimentatzen gabitzela hori. Hoxe. Bueno, pasako gara beste tema batera, edo nahi duzu hemen jarraitu, aurrera egingo dugu? Nik esango nuke hor, administrazioetan eaen momentu honetan hizkuntza bai da ofiziala, baina egia da, zenbait lanpostutara sortzeko, hori da epaitegiak esaten ari dirana, ez dela derrigorra hizkuntza jakitea. Baina seguru asko beste batzutan hizkuntza jakitea derrigorra da, eta gertatu daiteke baita ere, eta gertatzen ari da udalangileak edo euskeraz eskakizun hori eukiez, eta euskeraz hartatu nahi ez. Eta hori gertatzen ari da. Eta hemen esaten ari naiz, ate honetatik kanpoko udalerri honetan joaten zara, eta igual ez dizute euskeraz hartatu nahi. Zu ari zara euskeraz hitz egiten, nahi duzu gauzak euskeraz egitzia,
eta ez da posible eitzia. Esan nahi dut, orduan, ez da bakarrik lege kontu bat, lege aldetik batzutan arazoak dago hori eitzeko, eta hori da auzitegietatik ikusin gabizena, ez dakinik hori manifestazio bitxartez lortuko dugun buelta eitzia, esango nuke ezetz, hori ez dela efektibua, baina uste dut beste ikuspegi asko ere badauzkala arazo horrek. Bueno, planteatu nahi dutzuet beste gai bat entzun dutelako askotan, gazteak erderaz ari dira, gazteleraz ari dira, eta arazo guztia da aldamenean dauken mobila, mugikorra, edo erabiltzen dituzten sare sozialak, edo hor euskararen presentzia txikia dalako edo ez dalako. Bat egiten duzue kontu honekin? Adibidez zinego, hola buruarekin baietz esaten duzu? Gaztienak. Bueno, bai, a ber, tani gaztian ez eta gaztia hauekin dako eta errenmana egunero, ez? Ez, grazia inoz, askotan gauza barrixa eri beti butalexatelako kulpia, ez? Kasu enten mugikorrari, sare sozialari, lehen existitzen entzian gauza horrei, ez du zauketan da, ez zaila hor dago lehen botun dago. Eta igual egisa, baina ez dakit. Garbi dagoena da, globalizazioak euskeriari kalte inxauela, ni garbi ikusten dut bintzat. Igual mundu digitalian, interneten, edo zinean, erderazko askoz eduki gehiago dugu, askoz gehiago, aurrekontuak askoz handixo dakoi, balio gehiago dakoi azkenian ez, beste hizkuntza batutan sortzen da baina. Hontaz aparte, igual, beste hizkuntza batutan jasotzen da inputak, horrek eragina dakola pentsatzen txat. Beste hizkuntzari buruz aizeanean? Hizkuntza handixoak gaztelera eta inglesa azpimarratuko nekenik. Zatik inglesa mentxe dago, kalian dago eta batzutan oso interesantea pentsatzea hausnarketia hizkuntziak dakon evoluzioan inguruan. Bai garbi dau, hizkuntzia euskeria gutxi erabiltzen dela kanpoko eragina ondoizoz, baina erabiltzen danean zela erabiltzen da, zein ja kalidadia edo zein ja ze jerga sortzen doia zen eta ze ikuspegi dakun horren inguruan. Ze hizkuntza barri sortzen gabiltzen. Hau euskeria, ez da euskeria, eta bendala mila urteko zezan, ez da ze iritziak otzen honen inguruan edo pentsatu zuen. Gogoetarako gaia jarri dauzko Inigok, ze nola bizi duzue mundu digitalaren presentzia hau edo garrantzia hau edo, Estepan? Bueno, a ver, mundu digitala lehen esan dugu migrazioaren mundu oserak gizarteko arlor guzti heltzen zotzala, mundu digitala azkenean zer bera ez. Lan munduan mundu digitala gero eta presentiago dago, adimen artifizialarekin orain zer esanik ez, harremanak ja mundu mailakoa dira, lagunak, ja ez dauzkagu herrixan bakarrik baizik eta orduan mundu digitalak ekarri dau erabateko iraultza bat, ez? Orduan, gero ordu pila bat eskaintzen dut zau horri, eta orduan garbi dau eragin ikaragarrixe daukala, ez? Eta dala mundu, hizkuntza txiki bat entza, mundu zaila. Mundu digitalian, alde batetik, zera eduki pila bat eskaintzen dozku, eta hor Euskararen presentzia oso txikisa da, eta orduan eduki horreik elikatzen gaituzte, gure hizkuntza eduki horreik elikatzen dauen, neurri handi baten, lehen esan dugun lagun arteko hizkera eta zer horrek eta hortik jaten ditugu, orduan ikaragarrizko eragina dauka, ez? Eta, ez dakit komentago eginke gero pixkatxo bat, gure zer txikizan zer egin geinken, ez? Baina, eragina izugarriz. Honintzari egingo dugu galdera, zer egin leike honintza? Baduzu ideiarik edo... Ni oso fana naiz Inigo komento daben.
zeri deitze jauen hizkuntza evoluzioa, zeri akatsa eta zeri, ze jerga onartzen dituen, zeintzuk ez dituen onartzen, eta zeinek sortutako jergak baita ez, ez? Gai hori asko interesatzen. Mundu digitala, virtuala, ni nahiko gaztia naiz, baina ez oso zea naiz. Ez naiz bate digitala. Baina, nik ustot, eta hau pixkat galderia irakurri nean da, ustot momentu baten herri honetan jakin zala gauza batzuk ondo irakurtzen, eta horren adibide moduan nik ustot goienan behan sorrera herri edabidien sorrera badala. Osea, hor bazeuan, hor ikusi izan, komunikazioan, informazioan aro baten sartzen genbintzela, eta hor, zeuan, gabezia bat, zala, gertueneko informazioik etxakula aileatzen. Ez hizkuntza baten eta ez beste baten. Osa, zen irratixak, zen ez dakizertuk, bakizertuk, hizkuntza baten o beste baten, baina gertueneko informazio hori ez genkun. Hor gabezia bat zeuan, eta gabezia hori kubri usan, edabideak euskera sortuaz. Osea, ez da euskeraren alde zehozein, ez hemen herri honek daukan beharrau euskaraz betetzen da, da nik uste dut hori kriston jirua dela. Eta gaur egun nik uste dut hor ikuste juten gauza interesantia pasatzen da bitzenak, uste dut podcastekin adidez badabitzela gauza politia pasatzen. Eta podcasta beda EITB podcast eta holako igual baliabide handixa hauekin eta indako gauza, baina gero arrakasta handixa dauke nire adinekuen ero gazti hauen artean irrati libreietako podcastak, ero ez dakin nungo podcastak, eta uste dut horren arrakastagakoak, arrakasta ulertutak akotxen artean eta gure mailan eta gure neurrixan, baina horrek identifikatzea ondo ongo litzakela ikusteko. Eta ulertuta digitalizazioa eta virtualidadea eta oso mundu zabala dela, baina ni hori podcastekin igual da konsumitzen duten hola gauza bakarrenetakoa digitalki baina. Helena, zuri kezkatzen zaitu kontu honek? Bai, eta nik, bat deitzen dut hemen zeuek esandakoakin, ez? Esango nuke, sasoi batian telebizioa hau esaten zen, telebizioak erderaz erakusten zozkun, eta hor murgiltzen ginen. Baina horren kuriosua da, ze mundu digitalera salto eitzerakoan, eta munduko edukin guztiak gure esku eukitza, jendia gehixen joten dabena da, gaztelerazko produktua konsumitzera, esan nahi dut. Oso parte txikixa gaztie batzuk konsumitzen dabe inglesez, baina azkenean gehixena da erderazkoa. Eta hor zelen biakotza horre hori? Bidea da, honintzak haitzatu daena, ez? Geuk sortu, geukin, eta horri pini, eta non esku, ez da, besterik. Eta uste dut orain oso gauza politzak eitzen da bizela, podcast ikusentzun eskuen inguruan, orain adibidez zinia, seriak hor badakoago orain dikarazo bat, gehixenak daude erderaz, eta uste dut hor lan handizain beharra dagoela, baitzabe, baina geuk sortu, geukein, eta hortze, eta gero erabiliko ditzuk baitza ere, gaztelerazkoak, eta erabiliko du inglesekoak, o beste hizkuntza batekoak, baina geuk ere sortu egin beharko ditugu. Ari gara iristen poliki-poliki gaurko mahai ingururaen bukaerara, eta hola, ronda bat egin nahiko nuke, hemen gauza asko aipatu dira, erronka asko, beste asko kanpoan gelditu dira, eta seguru asko baukiko ituzue gehitzeko edo azpimarratzeko edo, eta hauxe da momentua. Beraz, hasiko naiz galdutan abil, hasiko naiz Estepanekin adibidez. Estepan, pixka bat zure laburpena edo, euskarak zerronka ditu, nagusienak zeintzuk dira, nola egingo diegu aurre? Bai, zerean guk udaleko zerean adibidez, udaleko plan estrategikoa egin gauen orain dela gutxi, eta hainbat erronka edo jasotzen dituen, eta nire ustez importantienetako bat behintzat bazan, aktibaziorako sare bat osatu behar dugula. Alde batetik norbanako gutako bakoitza aldundu eta indartu behar dugu, baina behar dugu babesare bat elkarrekin zera egiteko. Eta pentsatzen jat, Euskal Aldiza eta Pasau Berri eta zer honetan, dala momentua herrixetan
Euskal Aldizari zelabai jarraipena moteko, eta aktibaziorako sare horreik eraikitzeko, iraunarazteko eta apur bat sendotzeko. Aktibazio sarea zer da? Aktibazio sarea nik ulertzen dut norbanakuak, elkartiak, herrixan euskararen munduarekin konprometituta egon lehizken horreik saretzia eta elkarrekin helburu komun batzuk adostia eta zera itxia jardutia. Pentsatzen dut bestela askotan banaka, euskaltzaliok banaka askotan estres linguistikoaz berbaiten da, banaka jarduten dugunean hartzen ditugula kriston zerak eta urrengorako zeraiteko gogue kentzen dozkuela, ez? Eta pentsatzen dut derrigorrez behar dugula elkarrekin eta zera babes handi zauaz jokatzea. Honintza, ez dakit pixkat Antzuolaren kasuan arigunea izan dalako Euskaraldi honetan, pixka saretze horretan ari zaretelako, ez dakit gertutik edo urrutegatik jarraitu duzun, uste duzu bidea hau izan lehikela bai, ados daude? Bai, nik uste baietz, eta hor Antzolan babil Antzola arigun eta proiektu horrekin eta bar, nik uste baietz ez, horrek olako dinamika horredanak gehitu egiten dabela, eta nik uste importantia dela alderdik kolektibo hori azpimarratzea, ez? Askotan oso individualki eta ez dakit, hizkuntza arazoak ez dira individualak. Beste leku batzutatik ikasi dugu, ez? Individualetik haratago, beste arazo batzuk politikoa diela, eta nik uste irakurketan txakoak inbiditxoula. Eta nik bai berreskuratuko nuke hasieran komentautako ideia hori, euskeraz bizizetian nahi doula mundu justua baten, ez? Eta hori lehen Helenak aitatu dau, gauza asko inzian herri mugimendutik, migrantien seme-alabak eskaldundu zien, herri mugimendutik sortutako kontuekin, eta barretan ikustot horri heldu jaula, ez? Hor oso errez ulertzezan euskeria bizala mundu hobe bat eraikitzeko, eta diktadura hori atzean laga eta bestelako mundu posible bat sortzeko. Eta nik uste dut mundu hori justua izen da izen danontzako euskeriak horre onbida bela, eta horri heldu jaula. Inigo zunun inguruz, egarriko zenuke azpimarra, esandakoak asko izan dira, esan gabekoak ere bai. Bai, kompromiso komunitarizua neukan apuntota, hola, esateko gogoan neukan kontzeptu bat. Ados, xamar zatozte orduan. Bai, orduan, esan dut nahiko ados. Nik akagoteko esatea gurakoneke debagoien darrai, herri batzutan egoeria hobeto bestetan okerra, baina orokorrean debagoiena bada lurralde bat nahiko ondo dauena euskeria, estatzukin konparauta, baina kontzientzia nazional pila bat hartzeana, ez? Esate bat adarako lehen esan dutena, zazpi lurraldetan ofizialtasuna gotia, eta hizkuntza eskubideak zurraketia, eta hola, orduan, arlo horretan pitin bat iratzartia guztako izaten jentia. Lo ikusten duzu? Bai, ikusten dute lehentasunan artian dala hogeta piko garrana, edo ez darik. Orduan, guztako izaten pitin bat gora egotia, eta hori, entzuten da, momentuetan entzuten dabiltzen euskaldunai, esatea gurakoneke, inertzia zinbiarrian berba euskeaz, kontzientzia ziteko. Zer esan nahi duzu hortik? Bueno, guretako netako adibidez oso naturala da betidanik euskeaz berba ikia, ezta? Eta zetik inoz euskeaz, hola, gurasoak hola irakutzen oztain, eskola nola jendo, eta oinatik euskeaz jendo, eta punto. Baina horren atzian, euskeria ez da Madrilen espainolez ikia moan, edo Parisen frantzez ikia moan. Bueno, pitin bat kontzientzia
kontzientzia hartzen fatia. Askotan, badakigun gauza asko, azpikixaku eta balixua galtzen dugu. Oso ondo hori, dano batera, burrukain biharrean gauzela pentsa. Elena, zure iritziare jakin nahiko nuke, batez ere horre bilita zaudelako, topagune, oraingo taupa, mugimendu, sozial horretan, hor, egin behar da. Bai, niri tokatzen jata iztia, ez da? Uste du baiet, ez badu beste inork erantzunik. Zuen danon iritziak aprobetsatuko ditzot, ze gainera, uste dut danon artian botatako iritzisekin zehose osatua atara aldogula, ez da? Eta ados nago Estepanek esandako aktibazio saretze horrekin, honintzak esandako aktibazio individualakin, komunitarioakin baita ere, uste dut hemen bi plano dago zela, ez da? Norberaren pertsona bakoitzaren aktibazioa, eta uste dut hori ezinbestekoa dela, oso garrantzitsua da. Ezin gara ibili kalian eskatzen mediko euskalduna nahi dut eta kejatzen pediatra euskalduna ez daukatela, eta ostera nik erabiltzen duten informazio iturririk handizena izatea erdelazko egunkari bat, adibidez. Esan nahi dut hori norberaren baitzan badago. Hori jakina modu individualian egin beharko dugu, baina ez badugu hori kolektibitate baten barruan sartzen, komunitatearen barruan sartzen ustenik, garrantzia handizia moteotzat komunitatearen indarrari eta elkartuta eta batuta egin alditzugun gauzekin. Eta uste dut hor egon behar dela babesa, egon behar dela arigune bat, egon behar dela saretze bat, elkartiak, baina uste dut gizarte moduan ere, eukize biagordula argi, nora joten dagoen. Eta uste dut baitzabe hizkuntza bai pertsibitu aldala, batez be, kanpoko jendian dako eta bertan bizi izateko behar dan gauza duin bat. Neri eta ja anekdota batekin amaitzuko dut. Joan zan egunean, bi emakume marroki isekin berbetan, esaten zosten, oso modu arroan, esaten zosten, es que nuestras hijas son vascas y saben euskera, y no nos podemos ir a Marruecos, esan nahi dut. Daukate, arrotasun hori bertan integratzeko eta bertakoa izateko dakize erderaz, baina eta biz, euskeraz ikasten da euskaldunak izango dira. Eta uste dut, arrotasun hori transmitidu egin beharko dugula, eta erakutsi hori ere badala duintasun bat, eta izango dela beste zaugarri bat gizarte honetan hobeto bizializateko bai etorri berrizak eta bai gainerako guztiak. Oso ondo, gehitzekorik espaldin badukazue, edo bai, begiradatxo badanei, ondo gustora. Tira, ni bai oso gustora egon naiz eta eskertu behar dutzuet, beste behin, etorri izana, ustut gogota interesgarriak urten direla mai inguru honetatik, eta jarraitu beharko dugu, zalantzari gabe, ze bidea oraindikan badaukagu ez da. Mila esker Inigo, mila esker Elena, mila esker Estepan eta mila esker Onintza, eta nahi duzuen erarte. Eta ikusentzulei ere eskerrik asko, lehenengo mai ingurua izan da hau, Erronkak Berbagai lehenengo mai ingurua, baina badugu asmoa gehiago egiteko, hilean bat edo izango dira, eta hurrengoa ere etorriko da. Hor nahi zaituzte, noski, mila esker zuen arretarengatik eta hurrengora arte.